Kaixo eta ongetorriak saio berri batera gaur urriak 23 asteazkena, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik Ernesto izango dugu, Lekaroz herriko bizilaguna dena. Errepide batek Lekaroz herria bitan banatzen du eta alde batetik bestera pasatzeko oinezkoentzako bide baten eskean ari dira. Eta bestetik Inko Iriarterekin egongo gara, LAB sindikatuko lan osasuneko arduraduna dena. Azkenaldian hainbat lan heriotza gertatu dira eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1940 Hitler eta Franco Euskal Herrian bildu ziren, Hendaiako tren geltokian. Urte batzuk geroago, 1965 Guraso euskaltzale talde batek 36ko gerra osteko lehendabiziko ikastola sortu zuten Iruñeko Alde Zaharreko etxe bizitza batean. Egun berean, baina 2002an, Israelgo armadaren erreserbako 8 ofizialek eskatu zuten kontzientzia arrazoiengatik Palestinako lurralde okupatuetan ez lan egin behar izatea. Eta bukatzeko 2006an, Guardia Zibilak herriko tabernak miatu zituen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, alde batetik, postdatarik gabeko gutunak izeneko antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, antzerkiaroa ekimenaren baitan. Postdatarik gabeko gutunak Kepa Errastik idatzitako bakarrizketa partekatua da, Xake produkzioak ekoitzuta. Mikelek 5 urte eman ditu preso eta ordubete geratzen zaio bizimodu berri bat hasteko. Ordubete hori postdatarik gabeko gutunak bidali dizkion pertsona ezezagun bati eskainiko dio. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak dagoeneko eskuragarri daude. Beste alde batetik Venezuela Setiopean izeneko hitzaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arratsaldeko 7:30 Euskaldunon biltoki Venezuela Setiopean hitzaldia antolatu du Txantreako Euskaldunon biltokik. Iñaki eta Joren eskutik izango da hitzaldia, eta gaur egungo egoera ulertzeko gakoen inguruan arituko da. Ostegunean, Labea bakarrizketa probalekua bertso saioa egongo da Labagunean, Iruñean. Labea izanen da urriaren 24an arratsaldeko 7etan Laban ohi bezala. Daniel Pascual, Asier Galarza, Aiora Esperantza eta Michel Martínez dira oraingoan bakarrizketan arituko direnak. Txisteak probatuko dira, agian baten bat errepikatua egongo da ere, baina gehienak berriak izango dira. Ostiralean, alde batetik Katakrakeko irakurle taldeak detaile xume bat liburua izango du aztergai. 1948ko Arabiar-Israeldar gerran zehar 700.000 palestinar baino gehiago izan ziren beren etxetik egotziak. Zenbat hamarkada geroago, 21. mendearen hasieran, emakume palestinar batek gertakari horri buruz artikulu batekin egin du topo. Eta arekin lotutako detaile xume batekin obsesionaturik bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Irakurle taldean, Adania Sibili idazlearen detaile xume bat aztertuko dute, arratsaldeko 7etan Katakraken. Beste alde batetik, emakume baten borroka eta metamorfosia izeneko antzerkia egongo da ikusgai Altsasuko Lortia kulturetxean. Eneko Sagardoi protagonista duen antzezlanean seme baten eta haren amaren arteko elkarrizketa entzuten dugu. Euren arteko harremana sendatzea eta hainbat gauza aitortzea helburu du obrak, eta Eduard Louisen eleberriaren egokitzapena da. Arratsaldeko 7:30 abiatuko da emanaldia. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Untaz eta Hartaz kontzertua egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Untaz eta Hartaz musika emanaldia Joseba Sarrionendia eta Ruper Ordorikaren eskutik. Emanaldi berezia egingo dute biek Nafarroako Antzerki Eskolan, karrikirik antolatuta. Arratsaldeko 7:30 hasiko da emanaldia eta sarrerak 15 euroan eros daitezke. Azkenik, Dudem izeneko gastro showa egongo da geltokin.
Einaut Zubizarreta biolontxelista gazteak munduko txoko ezberdinetako musika tradizionaletan jarri du fokua. Musika eta dantza ikuskizun honetan moruren bidaia kontatzen da. Zerk eraman zuen moru bere sorterria utzi eta bizi berri baten bila joatera? Gaueko 9:00 izango da. Kontsultatu menua eta izena eman. Larunbatean, batetik Ene Kantak bisonte mastodontearen bila ikuskizuna egingo da, Atarrabiako kulturetxean. Suaren inguruan lo ondoren jeiki dira. Taldea prest dago Eizara joateko. Oraingoan bai, oraingoan harrapatuko dute bisontea. Isiltasuna nagusi taldean doaz. Denak erne bisonteari so. Prest daude, geziak bizkarretik hartu, harrapatu ote dute bisonte mastodontea? Harrapatuko ote dute bisonte mastodontea? Hala bisonte mastodonteak harrapatuko ditu 5 lagunak. Arratsaldeko 4:00 izango da lehenengo emanaldia, eta bigarrena 6:00. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Bestetik Sandurzelaiko Zibiboxean Obidio Bidaiaria izeneko txontxongilo eta musika emanaldia egongo da. Obidiok olerkari eta bidaiari nekaezinak inongo lurraldera joan nahi du, eta horretarako goizeko 7:00 espresoa hartu behar du. Trentzainak ordea ezin du ulertu zergatik inork sentitzen duen mundua ezagutzeko bulkada hori, eta Obidiori tren horretan igotzea eragotzi nahiko dio. Obidioren errespetuak eta ulerkuntzak eraginik adiskide berri bat eginen du. Ikuskizun divertigarri eta zirraragarria, aktoreen lana, txontxongilo antzerkia eta zuzeneko musika uztartuz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian sindikatuek uste dute Jimenoren proposamena ez dela nahikoa eta grebari eutsi diote. Gobernuak hezkuntza etapa guztietan ratioak linealki jaisteaz hitz egin beharko luketela uste dute. Lan gainkargan eta erosteko ahalmena berreskuratzean aurrera pausorik ez dagoela salatu dute. Negoziazioen izandako pixkanakako hobekuntzak baloratu dituzte. Argazki nagusian 3 pertsona kainoietako baten ondoan ezkontza aretoaren sarreran. Titularrean arginak ziudadelara itzuli dira. Hori koloreko berrian Unai Laso pilotaria dugu. Honen hitzetan, Peio Etxeberriaren aurkako partidak beti dira gerra bat. Honen ondoko berrian Nafarroako auzitegi nagusiak baliogabetu egin du Mina Mugari Nafarroak emandako baimena. Erdiko berrian 280 etxebizitza alokairuan Iruñean, 165 erroldatutako gazteentzat. Beheko berrietan alde batetik espetxera San Adriango gidaria Errioxan izandako talkaren ondorioz. Beste alde batetik Txibitek zail ikusten du Ibarrolarekin hitz egitea, kortesia txiki bat ere mantentzen ez badu. Jarraian etxebizitza politikak aurrekontua baldintzatuko du. Ondoren, ospitaleko PET berriak 2100 proba egin ditu tumoreak detektatzeko. Argazki txikienetan batean Longindako tafaia eta ekai proiektuak bizi berri birgaitze saria jaso dute. Bestean, Baluartek flamenkoaren fusio ikuskizuna hartuko du Zorongoren 25. urtean. Diario de Navarraren titular nagusian, adin txikikoak gero eta lehenago hasten dira delituak egiten Nafarroan, 14-15 urterekin. Fiskal nagusiak bere kezka helarazi die talde politikoei. Ondarearen eta sexu askatasunaren aurkako delituak eta lesioak dira ohikoenak. Argazki nagusian, 350 pertsona inguru, gehienak Nafarroa osoko hainbat sektoretako enpresariak izan ziren ekitaldian. Titularrean, Lizarra bere enpresantzako arropa. Lasemi elkarteak bere 25. urteurrena ospatu eta Pablo Hermoso de Mendoza omendu zuen. Eskuineko berrietan alde batetik Bilduk Euskal Herrirako bide mailakatua eta adostua hartu du. Beste alde batetik 280 etxebizitza alokairu merkean Iruñeko 2 auzotan. Jarraian hezkuntza departamentuaren azken proposamenak greba eten gabe jarraitzen du. Goiko berrietan batetik Zorongo eta Sarasate flamenkoena. Bestetik emakume gehiago dituen teknologia. Azkenik batzar berrira arteko prozesua. Gararen titular nagusian, Pauek lakuarekin hitzartu du bere martxa, sindikatuek hainbat urtez salatu ondoren.
Osasun sailak atzo baieztatu zuenez, Lapau, Arabako eta Bizkaiko anbulantzien esleipendunak azaroaren amaieran utziko du zerbitzu hori emateari. Erabakia urteetako eztabaida eta salaketen ondoren etorri da. Argazki nagusian, 1980ko urriaren 23an Ortuellan gertatutako leherketa dugu. Titularrean, Ortuellak ez ditu bere umeak ahaztu. Marcelino Ugalde eskola publikoan metatutako gas poltsa batek eztanda egin eta 53 pertsona hil zituen. 50 haur, 2 irakasle eta sukaldari bat. Erdiko Berrietan, Goikoan, Pradalesek banka eta energia tasen aurka egin du Imazekin. Behekoan, Garmendia Andrearentzat ez biktimak gara. Goiko Berrian, Gorosillako EAJak goia aukeratu du GBB Arrizabalagari lehiatzeko. Beheko Berrietan, alde batetik sindikatuek 29ko hezkuntza grebari eutsi diote, Jimenok hobaikuntzak egin dituen arren. Bestetik, muga meategia ustiatzeko baimenetako bat baliogabetu du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak. Jarraian, Israelek Blinken hartu du milaka palestinar mugitzera behartzen dituen bitartean. Bukatzeko, Ernioren magalean inspirazioa bilatu zuen lehen Goenagaren itzulera. Berriaren argazki nagusian, Israelgo armadak Dahieg barrutia bombardatu zuen atzo. Titularrean, Israelek ospitaleen eta eraikin zibilen kontra jodu Beiruten. Goiko argazkian, pasaj tenba dugu. Honen hitzetan, oxigeno maskara eta eskularru lodiak kendu eta ikurrina lotu nion pioletari. Erdiko Berrian, Juan Luis Goenagaren lehen urteetako 100 artelan eta objektu bildu ditu Bilboko Arte Ederren Museoak. Eskuineko Berrietan, alde batetik Matxin Aiestaranen hitzetan, Irulegiko eskuaren hipotesiak berresten ditu lantzekoak. Beste alde batetik, La Minoriako parke eolikoaren inpaktua kritikoa litzateke, Arabako Aldundiaren arabera. Amaitzeko, Maite Peñaren hitzetan, 2015ean iritsi ginen diputaziora, eta ordutik lanbaldintzak ia 25% hobetu dira. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, muga meategiaren ustiaketa baimena bertan behera utzi du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak. Epaileek ebatzi dute proiektua bat eta bakarra dela eta ezin dela zatikatu. Baimenak Nafarroako, Aragoiko eta Espainiako gobernuei eskatuz. Sustrai erakuntza eta ekologistak martza taldeek aurkeztu zuten helegitea eta kontent azaldu dira ebazpenarekin. Eskuineko Berrietan, Goikoan, Iruñeko udalak utzitako 3 lursaietan alokairu eskuragarriko 280 etxebizitza eraikiko ditu Nafarroako gobernuak. Orubeak Arrosadian eta Ermitagaian daude. Proiektua Nansubintzak garatuko du eta etxebizitzen 175 Iruñean erroldaturiko gazteendako izanen dira. Behekoan saioa honekaren hitzetan, talde bertsolari eta plaza berriak izango ditu bardoen txapelketan. Bardoak 2024ko taldekako bertsolari txapelketako finala larunbatean ospatuko da Garesko Zamariain pilotalekuan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ernestorekin egon gara hizketan. Kaixo, Ernesto, zer moduz? Ongi, zuek. Oso ongi baita ere. Bueno, Lekarozen oinezkoendako igarobide bat eskatzen ari zarete, ez da? Bai, halaxe da, bai. Izan ere, hoxe duela 12 urte, Irurita Elbete arteko saihesbidea egin zelarik, Lekaroz nolabait bitan banatua gelditu zen, errepide berriaren alde batean herria eta bertze aldean gelditu zen hilerria, auzo bat eta ikastetxea eta aterpeata. Eta, berez, hasierako saihesbideko proiektuak aurreikusten zuen oinezko pasabide bat, lehenbiziko fasean egin ez zena, baina momentu hartan, duela 12 urte inauguratu zutelaik saihesbidea, zebrabide bat margotu zuten nolabaiteko irtenbide gisa, ez? Hola egon zen urte batzuk, eta duela 3 urte hain zuzen ere Nafarroako gobernuak erabaki zuen zebrabide hori, ja berez eskasa zen zebrabidea, eta
eta prekarioa zen pasoa ezabatzea. Momentuan, bai Baztango udalak, bai Lekarozko herritik, kexak planteatu genituen, hor oinezko paso bat behar zelako, eta orduan erran zen, irtenbide bat emanen zela, gainera epe motzean, aipatzen zen, baina 3 urte pasatu dira dagoeneko, eta segitzen dugu oinezko pasorik gabe. Eta urte hauetan guztietan, hainbat bileretan eta hainbat modutan eskatu diogu Nafar gobernuari paso hori egitea, eta orain pixka bat erraten alda, Lekarazko herritarrek nekatu direla hitzez edo eskatzeaz, eta orduan batzar batean eskatu zen, herriko batzar batean eskatu zen nolabaiteko mobilizazioak edo hitzak baino zerbait gehiago egitea, ez? Eta hortara zetorren, pasaren astean egin genuen elkarretaratzea, ez? Eta, aipatu duzun bezala, herria bitan banatu zen, ezta? Eta orain, zebrabideak kendu dutela, nola moldatzen zarete alde batetik bestera pasatzeko? Bai, orain noixe, bakoitzak alduen tokitik pasatzen da, eta aski da hor rotonda horretan, biribilgune horretan, 10 minutu egotea, ikusteko jendea alde guztietatik pasatzen, ez? Batzuk eskuinetik, bertze batzuk ezkerretik, bertze batzuk ezabatu zuten zebrabidea, baina sumatzen da, marka gelditu zen pixka bat errepidean, eta jendeak pasatzen du hortik ere zebrabidea egonen balitz bezala, eta arras egoera arriskutsuak izaten dira, eta guk eskatzen duguna da hori konpontzea, ez? Gainera, badakigu duela ez hainbertze Nafar gobernuak egin zuela proiektu bat, onartu zuela ere bai, eta erraten digutena da ez dagoela sosik onartua dagoen proiektu hori gauzatu ahal izateko, ez? Orduan, orain eskatzen duguna zehatz-mehatz da hurrengo urteko aurrekontuetan diru partida bat bideratzea onartua dagoen proiektu hori egiteko eta behingoz oinezkoendako pasoa izatea bidegurutze horretan, ez? Orain urrian gaude eta badakigu prentsan irakurri dugulako alderdi politikoak ari direla hurrengo urteko aurrekontuak negoziatzen, gu heldu gara gogoratzera hor badagoela proiektu bat sosa behar duena, behar bat badela toki horretan eta segurtasuna bermatze aldera, eta orain negoziazketa horietan bedere diru partida bat bideratzen alduten aurrekontuetan eta gauzatu, onartua duten proiektu hori. Eta errepidea egin zen momentuan, zergatik uste duzu ez dutela igarobide hori egin? Bai, pentsatzen dut hor ere arazoa sosa dirua izango zela, eta zeren ez zen bakarrik gelditu egin gabe Lekarozko oinezko pasabidea, Lizondoko Baztanberriko zubia ere egin gabe gelditu zen, eta gaur egun egin gabe jarraitzen dute bi aktuazio hauek. Eta bitxia egiten zaigu, zen haunitzetan erraten digut ez dagoela sosik, baina egiteko aurreikusia zeuden aktuazio horiek, baina aldi berean urte hauetan ikusi dugu nola aurreikusia ez zeuden bertze aktuazio batzuk egin dituztela, ez? Errate baterako, Elizondoko foru zainen kuartelan ondoan irtera berri bat indiote saihesbideari, eta irtera hori ez zegoen aurreikusia hasierako proiektuan, ez da gero ere, ez? Eta aldi nolabait ikusi zuten beharra, eta egin zuten proiektua, eman zuten sosa, eta gozatu zuten, ez? Tita batean, errateko moduan. Eta aldiz, Baztanberriko zubia eta Lekarozko oinezko igarobidea, duela urte pilo bat, hasierako proiektutik zeuden aurreikusiak, eta ez dituzte gauzatzen, sosa ez dela aitzakia hartuta, ez? Orduan, guk erraten dugu, gainera, gaur egun hiriak, herriak eta dena birpentsatzen ari garela, ez? Oinezkoen hainbat kale, plaza eta leku oinezkoendako moldatzen ari direla, ez? Lekarozen bertan, aurten egin dugu, autoak pixka bat
plaza osoa okupatzen zutelako, aparkatzera egotzen zirelako eta bar, moldatu eta jardinera batzuk patu eta rekuperatu espazioak oinezkoen dako, ez? Eta Lekarozen bezala, Iruñan eta hainbat tokitan, ez? Hainbat, aigara dena berpensatzen oinezkoen mesedetan, eta guk herriko hilerrira joateko autoz joan beharra edo bertzenaz hori da, ez? Egoera arriskutsuak eta zera bizitu beharrak, ez? Orduan, eskaera sinplea da eta argia, ez? Proiektua onartua dago, bideratu dirua horretarako eta gauzatu behingoz eta bukatu arrisku guzti horiekin, ez? Esan duzun bezala, elkarretaratze bat egin zenuten, okerrez banago urriaren 16an, eta erantzunik jaso duzue, honen inguruan, edo? Gobernuaren aldetik ez dugu erantzunik jaso, jaso duguna izan da Nafarroko Arartekoaren idatzi bat, non aipatzen digun mobilizazio hauen harira ofiziozko jarduketa bat abiatu duen gobernuari eskatzeko segurtasuna, bidegurutze horretan, segurtasuna bermatze aldera, ze neurriak hartu edo hartuko dituen galdetzeko, ez? Orduan, espero dugu zerbaiterako baliagarria izatea, eta hori ez, bai herritarren eskaerak, bai Ararteko beraren eskakizuna, pixka bat, gobernuak edo erantzun bat ematea luze gabe, ez? Eta nola uste duzu erantzungo dutela? Ez dakit, hori berai galdetu beharko zaie. Nik egia errateko, Lekarozko zinpeko alkate bezala ez dut harreman zuzenik kontseilariarekin, eta normalki guk beti harremanak egiten ditugu Baztango udalaren bitartez, ez? Orduan guk egiten duguna da Lekarozko batzarra, nik alkate bezala Lekarozko batzarraren hitza jasotzen dut, hitz hori trasladatzen diot Baztango udalari, eta normalki Baztango udalak gero transmititzen dio kontseilariari, ez? Eta, lehen aipatu den bezala, jakin badakit, Baztango udaletik urtero trasladatu zaiola nola edo hala eskaera hori, ez? Eta gerikoa da, biztan da, ez duela emaitzik izan, ez? Ez dutela tramite horiek emaitzarik izan. Orduan, pixka bat hortara dator, pixka bat mobilizazioa eta hau. Eta gauzak aldatzen ez badira, zer egiteko prest zaudete? Ez dakit, gu bakizuen bezala Baztango herrietan batzarren bidez funtzionatzen dugu herriok, eta orain abenduan Lekarozen konkretuki, abenduan izanen dugu hurrengo batzarra, eta nolabaiteko balorazioa eginen dugu, iraileko batzarrean proposatu ziren aferen harira, baloratuko dugu ze gauzak egin diren, ze emaitzak izan diren, emaitzarik izan ez gero, eta aurrera begira zer, ez? Eta uste duzu egongo dela hurrengo urteko aurrekontuetan? Niri iruditzen zait, eskatzen duguna logikoa eta bidezkoa dela. Areago, aipatu den bezala, proiektua onartua dagoelarik. Orduan, ez dakit, ez gara kasurik makurrenean patu nahi, baina edozein egunetan zerbait gertatuz gero bidegurutze horretan, noren ardura izango da. Guk argi daukagu gurea bederen ez dela izanen, ez? Eta guk publikoki eskatu dugu behin eta berriz, hor oinezko pasobiderik behar dela, eta, agerian da, gainera orain, azaroaren bata heldu dela, eta egun horren bueltan hilerrira egiten diren bizitak ugaritzen dira, eta, lekauztarrek edo inbarko dute edo autoz, edo bere segurtasuna arriskuan paratuz, ez? Eta, bukatu dezagun arrisku zozo honekin behingoan, ez? Eta, Gainera, aipatu duzu eskola ere beste aldean dagoela, ez? Nola egiten dute aurrek beste aldera joateko?
Herriko eskola herrian bertan dago, baino eskualdeko ikastetxea bai dago errepide berriaren bertzealdean. Eta bizkat, bueno, ez dute, bai, absurdoa izaten alda, zeren Lekarozko gaztek, aurrek eta gaztek ikastetxera joaten dira autobusean. Eta da, kasi modu bakarra segurtasunez joateko. Izan ere, oinez edo bizikletaz eskura dute, baina errepide hori gurutzatzea sekulako arriskua dakar, ez? Orduan, gaurko egunean autobusez joaten dira herriko ikastetxera. Osea, 2 minutuko bidaia egiten dute autobusez. Bai. Bizikletaz 2 minutu dira. Bai. Gero bueltan goiti da, baina haratakoa behiti tita batean. Eta aurreikusia dagoen proiektua nolakoa da, ze egiturazkoa da, oso konplexua da, edo? Ez da oso konplexua, izan ere behar bada jendeak burutan izango du, Iruñeko saihesbidetan ikusten diren pasarela modukoak, hau da, zubi bat eta aldetan sekulako eskalerak eta maldak eta bar, baina kasu honetan tokiko orografiak ahalbidetzen du pasarela jartzea eskalerarik eta maldarik gabe. Izan ere, errepidea bajuago dago eta bazterretako aldeak altuago, ez? Badire hor mendixka txiki batzuk, ez? Errepidea izuten zulatu bezala, ez? Orduan hemen itxuraz sinpleago da eta bertzerik gabe izango zen zubitxo bat eskalerari gabe eta sinpleagoa. Bueno, Ernesto, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, gure aldetik, eman diguzuen lehio hau probestea, alderdi politikoei eskatzeko, aurrengo urteko aurrekontuak negoziatzen ari direla, kontutan edukitzeko afera hau, eta onartua dagoen proiektu hau gauzatu izateko diru partida bat bidera dezatela, ez? Hori eskatzea bertzerik ez. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den arazo hau, ea elortzen duzuen bide gurutze hori. Egia den, mil esker. Agur. Jo. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, giro eguzkitsua itzuliko da. Goizean goiz hodeiak hondarrak geratuko dira eta behe-lainoa sortuko da ohiko lautadetan. Arabako zenbait tokietan ia eguerdira arte iraun dezake, baina leku gehienetan goizean bertan altxatuko du. Eki osagaiko haizea ibiliko da eta arratsaldean hego ukitua hartuko du, bereziki barnealdean. Temperatura maksimoek nabarmen egingo dute gora eta bazter askotan 20 graduetara gerturatuko edo gaindituko dira. Ostegunean giro eguzkitsua eta epela izango dugu. Haizea hegoaldetik sartuko da. Bisi samar zenbait momentutan eta temperaturaren igoera ekarriko digu, bereziki kantauri isurialdera, bertan beroenak 25 gradu ingurukoak izango dira. Hegoaldean berriz temperaturatan ez dugu gorabehera handirik espero behar. Giro argia eta eguzkitsua nagusituko da, baina arratsaldean erdi mailako hodeiek eta goi hodeiek zurixka kolorea emango diote zeruari. Goizean goiz behe-lainoa sor daiteke Ebro bailara inguruan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Inko Iriarterekin gaude, LAB sindikatuko lan osasuneko arduraduna dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, oso ongi. Bueno, azken aldian, Nafarroan hainbat lan heriotza egon dira, ezta? Eta, bueno, hasteko azaldu guztu pixkat zeintzuk egon diren gertaera hauek. Egia esatean egazu nahiko errepikakorra da egoera eta urtetik urte ikusten egia nola lan osasunaren egoera gero eta kaskarroa dan, orokorrean Euskal Herrian, baino
agian espezifikoki okerragoa Nafarroan, eta hoien nolabaiteko izebergan punta hori lan eriotza dian, istripuen eragindako lan eriotza horiek ez. Eta esan behar da, aurten dagoeneko 2024an 16 eriotz traumatiko daramatzagula Nafarroan, eta gero horretaz gain, hainbat Nafar langile hildiek kanpoan ere. Guk dauzkagu momentuz kontabilizatuta beste 2 langile kanpoan hildienak, eta ikertzen ari gira, ia beste 2 eriotza ote dauden ere, eta badirudi zantzua badaudela, beraz, 16 hildako Nafarroan, eta beste 2 edo agian 4 Nafar langile kanpoan hildienak. Beraz, aurten dagoeneko iazko markak apurtu ditugu, egoera oso gordina da. Osea, beste urteekin konparatuta egoera okerrera joan da, ez? Bai, bai egia, fluktuazioa dagoela eriotzen istripu eta istripu traumatiko eriotza eragiten duten horien baitan, baina aurtengo fluktuazioaren punta dijoa errekorretara. Gaude ja 20 hildakoen bueltan eta izan du guk azken urteetan ikusi dugun maila gorena. Eta ez eriotzana bakarrik baizik, eta bai da egia datu ofizialek ere emate digutela eta erakusten dute istripu kopurua goruntz dijoala, beraz, egoera aurreko urteetan baino kaskarragoa da oraindik. Eta hauetako askok altueretan gertatutakoak dira, ezta? Bai, ulertu behar da, lan osasuneko istripu mota guztietan istripu ezberdinak daudela, baina badaude batzuk behaien neurri preventiboak aplikatzea errazagoa dena teknikoki ez. Gaur da eguna oraindikan ere altueretako erorketa horiek saiesteko bitarteko errex horiek ez dira aplikatzen toki askotan, eta horrek ekartzen du dagoeneko aurten 4 eriotz eman izana Nafarroan erorketengatik. Ez hau da, inondik guztiz onargaitza da, eta ezin daiteke ulertu nola Nafar gobernua urtero ari da altueren inguruko kanpainak egiten, antzuak, utxalak dien kanpainak izan ere ikusten egia istripuak eta eriotz istripuak errepikatzen diela eta gainak goranzko joera bat badaukatela ez. Aipatzen ari gara eriotzak eta lan istripuak horrela ikusteko bisualagoak dira, baina ere hor badago mamu bat direla lan gaixotasunak eta gero igual luzera eriotzak kausatu ditzazkenak, ez? Hori da, eta hori da argazki bat oso garrantzitsua eta munduko osasunerako erakundeak jada gogora arazten diguna, ez? Esaten dute, lanak eragindako eriotz guztietatik soilik 20% dela istripu traumatikoek eragindakoa. Beraz, badago 80% bat hor izkutuan dagona. Hor egon daitezke kardiopatiek eragindako eriotzak ez traumatikoak esaten digunak, baina gero gehiengoa da gaixotasun profesionalena. Eta hor dago hemen amarrua, ez? Bai gobernuek eta bai enpresek, bai mutualitateen bitartez, sistema daukate guztiz esku hartuta eta ez dituzte onartzen lanak eragindako gaitz horiek. Oso zaila zaigu sindikatu hori gaitz horiek demostratzea. Beraz, urtero Nafarroan eta Euskal Herrian orokorrean hiltzen die persona asko gaitz arrunta balute bezala edo horrela kalifikauta, baina berez eta egitan lanak eragindako gaitzen ondorioz hiltzen die. Istriputan baino askoz gehiago, beraz argazkia oso negatiboa eta izkutuan dago. Eta orain, momentu honetan, ze prebentzio lege daukagu indarrean? Orain 30 urte, Europa, Komunitate Ekonomiko European garatu zen prebentzio araudi bat, eta horren baitan gero estatu bakoitzak egokitu bere korpu juridikora. Beraz, prebentzio legea dago estatuan, badirudi aldaketaren bat etorriko dela, baina funtsean azken 3 hamarkadetan termino oso antzekotan egonda abian. Zein da gakoa? Ez dela betetzen. Hau da, lege horrek oso modu argian eta nabarmenean esaten dio enpresarioari, aizuzuk enpresario bermatu behar duzu langileen bizia eta baldintzak eta osasuna, baina ez dute betetzen. Eta modu oso automatikoan eta orokortuan ez dute betetzen. Eta horretarako badago arrazoi bat oso erresa dena. Gobernuek ez dituzte bitartekoak jartzen enpresarioi betearazteko. Hau da, ez dago poliziarik enpresarioentzako. Langileontzako bizitzako esparru eta eremu guztietan polizia dagoen bezala betearazteko eta legeak zorrotz kontrolatzeko enpresarioentzako ez dago lakorik. Eta Txibideren gobernuak adibidez, lan osasuneko gaiak kudeatzeko dauka entitate bat, Noploi, euskaraz deitzen zaiona
institutua ez daukana gaitasunik betearazteko, hau da, noploiko teknikari bat joaten da enpresa batetara, edo andamio batetara, eta ikusten du langile bat lotu gabe, ez dauka gaitasunik behartzeko, eta esateko enkargatuari aizu. Horrek lotuta egon behar luke, ezin dute, da aholkularitza entitate bat. Eta estatuko gobernuak aldiz dauka inspekzio lan ikuskaritza ditzen zaiena, baina Nafarroan bakarrik daude 10 teknikari. Hau da, ez daukate gaitasunik inondik inoa enpresetara iristeko. Karo, horren atzean erabaki politiko bat da, ez da kasualitatea. Beraz, gobernuen erabakia da patronalari lasai uztea, legea ez betetzen, horretarako apenas bitartekoak ipinita horri betearazteko, eta guzti hau bitartean langile gure bizitzarekin ordaintzen dugu. Osea, legea, komilen artean, ondo dago, baina ez da betearazten enpresariari, osea, enpresariak neurriak eman behar ditu, prebentzio neurriak, baina ere ziurtatu behar da betetzen direla, ez, neurri horiek. Hori da, kontuan, legea ongi daunez guk izan ditzazkegu gure emendakinak lege horrekiko, hobetzeko eta bar, baina bai da egia ikuspegi sindikal batetik, langile ikuspegitik, garantista dela langilearekiko. Oso argi esaten dio enpresarioari aizu, langile, enpresa hontako lan osasuna enpresarioaren ardura da. Hoi garbi dago eta horrekin bat egiten dugu, ez? Arazoa da, erabaki politiko batengatik erabaki dutela, ez dela bete behar. Eta horregatik estatuan ematen dien zifra beldurgarriak, ez? Prebentzio kontuetan ez dago jarrera positiborik, baina ez dietelako betearazten. Hau da, enpresei betearazten ez badiete ez dute egingo borondatez. Beraz, guk hori aldarrikatzen dugu, ez? Nafarroak izan dezala inspekzio propio bat, nahikoa ikuskari izango dituena, gaitasunakin enpresetara joan eta esateko aizue, hemen bete behar da, bestela isuna garriko dizuegu edo enpresa itxiko dugu. Eta kitxo, hemen ezin da onartu langile batek bere lanpostuan gaixotzeko edo hiltzeko arriskoa izatea, inorrek ezer egin gabe, hori ezin da onartu. Orduan, zuek uste duzue gobernuak interes kapitalistak dituela honen atzean eta horregatik ez dituela betearazten? Argazkia oso argia da, kapitala bizitzaren aurretik, hoi bai, gure bizitzaren aurretik, ez beraien bizitzaren aurretik, beraz, kapitalismoa eta enpresarien mozkinak, irabaziak gure bizitzaren aurretik jartzen dituzte eta horren aurka borrokatu behar dugu etengabe. Eta behin, heriotza gertatu dela, ze erantzunkizun dauka enpresak? Bai da egia, heriotza ematen denean egoeraren arabera. Eta esaten dizugu bezala istripu traumatikoetan, ze laneko gaixotasunetan oso zaila izaten zaigu hori erakustea, hori demostratzea, baina bai da egia inspekzioak txostena garatzen du, eta egoera horren arabera ere fiskaltzari trasladatzen zaio, eta hor abian ipini daitezke bide penal batzuk oso arraroa dena, normalean administratiboak soilik izaten dira, eta normalean santzioak erortzen zaizkio enpresari. Legearen printzipioak diote ez degula heriotzaren zai egon behar, edo istripu larri baten zai egon behar, enpresari betearazteko ez, prebentzioa egin behar dela. Eta neurriak hartu behar diela horrelako egoerak eman ez daitezen, ez eman da gero erantzuteko baizik, eta prebentzioa egiteko. Beraz, sistema ez dute betetzen, nahita, erabaki politiko batengatik, eta egoera horrela da. Eta hemen aztertze ditugun datu tamalgarri hauek, esan bezala, dagoeneko 16 hildako traumatiko daramazkigu eta beste 4 zalantzan izan daitezkegu 20 hildako eta zitzaiten egian Nafarroan dagoeneko, baina iaz 26.000 istripu traumatiko izan ziren Nafarroan. 26.000 harinak, larriak eta hildakoak tarteko ez. Honek esan nahi du deskontrola erabatekoa dela ez. Beraz, datu horiek erakusten dute ez dagoela legearen betetzerik eta zenek impunitate osoz ez duela betetzen araudia eta gu gehala ordaintzen gure bizitza eta gure osasunarekin. Komentatu dugu pixkat enpresarien papera, gobernuarena, baina mutualitateak ze paper dauka honetan? Garrantzitsua da, langileriak ezagutzea mutualitateak zer dian, ez? Eta mutualitateak jaiotzen dian nolabait esan, 1800 urtearen bukaeran eta funtzionatzen zuten industria munduan aseguradora batzuk bezala, alarguntasun pentsioak bermatzeko edo heriotz bat zegoen istripu bat nolabait kasu hori hartatzeko.
Baina Europa nola jarraitu dute, hamarkaden poderioz aseguradora bezala, edo gizarte segurantza iristen den esparru jakin batzuetan konpensazio bezala, Europa nola funtzionatzen dute. Aldiz estatu Espainiarrean, frankismoak garatu zuen, eraman zituen beste bide batetik, eta egin zuen nolabaiteko osasun sistema paralelo bat, enpresariak kudeatuta diru publikoarekin, zergetatik ateratzen den diruarekin. Gaur dan egunean, guk pairatzen dugun mutualitate eredua frankismoak sortu eta erabilitako mutualitate eredu bada, eta egun horrela pairatzen dugu. Beraz, guzti hau esan da, mutualitateak dira asoziazio enpresarial batzuk, behaien administrazio kontseiluetan izate dituzte enpresario gizonezko eta zaharrak gainera, perfila hori da, eta egiten dutena da, gizarte segurantzara guk gure nominetatik egindako ekarpenetatik eta enpresak ordaindutako zergetatik, integralki gizarte segurantzan zehar kuota bat jasotzen dute, eta horrekin teorian ematen diote erantzuna lanak guri eragindako edozein kalteekin. Karo, ze pasatzen da, erabakia beraiek dutela. Beraz, beraiek sortzen dituzte kalteak gure osasunean lanean, baina gero beraiek erabakitzen dute ze tratamentu mota hartu behar dugun, ala ez. Eta larriagoa, beraiek erabakitzen dute ia gaitz horren edo pairatu dugun horren eragina lanetik ote datorren ala ez. Beraz, askotan, errefusatzen dituzte beraiek sortutako kalte horiek eta bialtzen dituzte kasu honetan osasun bideara. Eta kentzaizkigute eskubideak eta gainera garbitzen dute beraien ardura. Beraz, mutualitateen papera da guztiz itala, da enpresen tresna bat, eta argi eta garbi lab sindikatutikan aldarrikatzen dugu mutualitateak publifikatu behar diela, eta bere diru publiko ordainduak izan dien heinean, beraien bai personala eta bai bitartekoak eta egileezin guzti horiek pasa behar dutela kasu honetan osasun bidearen karterara. Eta era berean gogoratu arazi nahi ginuke enpresetan, komiteetan eta delegatuek gaitasuna badaukagula ere, gure enpresak mutualitate batekin kontratatu beharrean zerbitzuri eskaintzeko aukera dago zuzenean osasun bidearekin kontratatzeko. Eta lanak sortutako edozein gaitz, edo kalte, edo kolpe, edo zauri, gure famili medikuak kudeatu dezakela. Eta hori da modu egokiena egiteko. Beraz, labetik animatzen zaituztegu aukera juridiko eta legal hori erabiltzea eta baliatzea, eta langileak enpresetan aldarrikatzea. Ezu, nagusi, nik ez dut nahi mutua batekin kontratatua izatea. Nik nahi dute dana, nire famili medikuak benetan zainduko nauen horrek kudeatzea. Hori posible da. Ez da jende askok ez ezagutu. Beraz, hori aldarrikatu behar da. Gure enpresak erabakitzen duenean mutua batetara joatea da gutaz ez dela fidatzen, eta gure medikuaz ez dela fidatzen. Eta hori aurpegira, esan batzaio begietara begira. Beraz, aldarrikatu behar dugu kontingentzia guztiak, profesionalak eta komunak kontratatzea zuzenean gizarte segurantzarekin eta beraz, zerbitzua ematea osasun bideako gure sendagileak. Aukera, bada. Eta horrela jasoko dugu zerbitzu objektiboakoa bat, ez? Termino sanitarioetan. Bestela, mutuako medikuak eskainiko digu zerbitzu bat termino ekonomizistetan. Hau da, lehentasuna eskainiko dio, edozein zauri edo lesio balin badaukagu, helburua izango da lehen bailen bajak bukatzea eta lanera bialtzea. Naiz eta ez sendatu, belaun bat izurratuta balin badaukagu, adibidez, eta prozesuak termino sanitarioetan, eman bar balen badu denbora jakin bat, mutuako medikuaren helburu ekonomikoa izango da aldan denbora gutxien egotea bajan, eta gero, infiltrazio batekin edo sendatu gabeko tratamendu batekin lanera bialtzea lehen bailen. Beraz, mutuakak pentsatuko du zenbat kostatzen zaion zure enpresarioari. Eta gizarte segurantzakoak egin duena da, tratamendu bat termino sanitarioetan behar dan bezala. Biak, ala biak, gure diruz ordainduta. Beraz, gu publikoarekin gelditzen gara, jakina. Bueno, helburua argi dago ez, produzitu eta produzitu, ez? Orain, nik uste gaiak ere eraman barraitula nolabait kokatzea azkenan aldi hauetan enpresarioek absentismoaren inguruko debate potente bat ipini dute mahai gainean. Esaten digutena, produzitu beharren alper kuadrilla bat gehala eta ez degula lanera jo nahi, egun baten esnatzen gehala eta baja hartzen degula, eta montatu dute bulo izugarri bat absentismoaren inguruan. Guk ariketa bat egin behar dugu hori gezurtatzeko, adierazi behar dugu absentismoaren atzean zer dagoen, eta aldarrikatu behar dugu absentismoaren zati bat oso positiboa dela, dielako
urteetan eta hamarkadetan lortutako eskubideak, hau da, ezkontza baimenak, senide bati bisitatzeko baimenak, haurrak jasotzeko baimenak, eta hainbat eskubide garatu ditugunak, edo grebarako eskubidea, edo paroak egiteko, guzti horiek absentismoaren parte dira, gizarte aurreratu bati dagozkion eskubideak beraz. Eta absentismoaren beste parte bat, bajak dira. Baina baja horietan, bi baja mota daude, aipatu dugun bezala batzuk, eragite dutena lanak eragindako gaitza eta istripuenak, hori mutuak kudeatzen dituztena gehienetan, eta gero, zati txikiagoa, edo zati bat dago, gaitz arruntak esaten zaiona, edo kontingentzia arruntak. Beraz, hauek esate digute fraudea egiten degula eta bajak hartzea ditugula, gezurra handi bada, izan ere ikerketa serioenek diote asko jota bajen inguruko fraudea, iruzurra langileen partetik 4%ean egongo litzakela, askoen jota, hortikan bera, eta aldiz ikerketa horiek ere diote presentismoa, hau da, norbait gaizki egonik ere, bajan egoteko eskubidea izan da edo aukera izan behar lukena, lanera joateko hori, presentismoa ditzen zaiona, askozaz ere altugoa dela. Osea, argazkia hori da. Askoz jende gehiago daukagu, askoz langile gehiago dauzkagu, beldurragatik edo presiogatik izurra guta egonik ere lanera joaten direnak, fraude iruzur egiten duen zati txikitxo hori baino. Eta bulo guzti hori sortu dute horren oinarritan. Eta horri gehitu behar zaio ere, gauz bat oso importantea dela, esan dugun bezala, mutuak erabakitzen dute, zure enpresak erabakitzen du daukazun gaitza profesionala den ala ez. Eta gaur da egun adibidez, psikosoziologiari dagozkion faktoreak jadia lidergoa daukatenak. Nafarroan, no proiekt dio bigarren kausa potentena dela, muskuloeskeletikoak eta psikologiko arazoak lanak eraginda. Gaur egun bakar bat ere ez dute onartzen. Hau da, behaiek esaten dute ez dagoela kasu bakar bat ere, baja bakar bat ere, lanak eraginda gai psikologikoengatik. Beraz, behaiek daukate gaitasuna eta amarro egite dute eta trampa egiten digute, ez? Beraz, iruzur handi bat sortu dute absentismoaren inguruan, eta guk argi eta garbi labetik esaten dugu, absentismoa jaitsi nahi badute, inbehar dutena da prebentzioa egin. Eta behingoz, legedia aintzat hartu, errespetatu, eta lanpostuak eskaini nun langileak ez duen bizitzarekin ordainduko, edo bere osasunarekin ordainduko egoera hori, ez? Ez dakit, gai izan naizen behar da bezala azaltzeko, baina behintzat barneratu absentismoa iruzurrezko bulo bat sortu dutela, eta desglosatzen hasten gearen kontu batzen gea benetan absentismoaren kulpa handiena enpresariek eure daukatela, ez beraz. Horri ere aurrez aurre egurra eman behar digu. Ez dut inoiz pentsatu gai psikologikoaren inguruan, baina klaro hori demostratzeko orainik eta zailagoa izango da, ez? Batez ere baliabide guztiak dauzketenean hori erakusteko, ez? Baina egia, badago zerrenda bat gaixotasun profesionalena, eta gaur egun oraindik ere ez dago bakar bat errekonozitua gaixotasun profesional bezala, psikologiko gaitz psikikorik diot. Beraz, baina jurisprudentzia badago, eta adibidez lanpostu batean muturreko estres kasu batengatik langileak ezin duenen jarraitu, eta gero eta ohikoagoa da, baina zerbitzuetan gero eta jendea gehiago daukagu lanean, eta zerbitzuetan estresa eta olako egoerak oraindik garrantzitsuagoak dira. Beraz, ulertu behar da, estres egoera horiek istripu bezala katalogatu daitezkela, eta badago jurisprudentzia horren inguruan. Beraz, badaude sententzia asko irabazi ditugunak, baina beti lehen instantzian mutuek ez dute onartzen, eta gero prozesu juridiko luzeen poderioz iristen gea erakustea baietz. Egoera patologia psikologiko horren edo egoera horren arduradun nagusia behintzat lana dela, lanak eragin duela, eta badago bidea, esan bezala behaiek dauzkate tresna guztiak, eta guk zailtasunak horren aurrean borrokatzeko. Beraz, gure ardura da hori ere publiko egitea eta jendeak lauaitzetara jakitea, zeinen egoera. Eta, istripuetara bueltatuz, genero ikuspegitik hemen aldaketa bat desberdintzen duzue? Bai, aldagaia ez da generoan soilik baizik eta gizarte heteropatriarkal honek eragindakoa. Hau da,
guk ikusi ezakegu eta nahi eta ez dugu desglose bat egiten generoarena heriotz istripuetan, heriotz istripu traumatikoetan, baina biztan da eta nabarmena da lanpostuetan hiltzen diren gehienezkoak istripuz gizonezkoak direla. Zergatik, normalean lanpostu horiek izaten dira formakuntza gehiegi izan gabe, fisikoki gogorrak diren lanpostuak eta diru oparoak izaten daitezkenak ekonomikoki. Karo, lanpostu horiek erreserbatuta daude gizonezkoentzako soilik. Emakumei zaizkie erreserbatzen formakuntza gutxiko lanpostuak gogorrak izanik ere diru asko egin daitekenak, ez ekuazio hortan, ekuazio hori ez zaio eskaintzen emakumeari. Emakumea dago bidera duta, batez ere zaintzara, eta hor, naiz eta formakuntza asko behar izan, ala bai, ez dago etekin ekonomiko importanterik, eta istripu langile arriskutsuak eman daitezke, edo batez ere gaixotasun profesionalak. Beraz, gizarte matxista honek egindako erabaki baten erantzuna da. Honek esan nahi du emakumeak arazo gutxiago pairatzen ditu lanean, inundik ere. Gehiago esango dizu, seguraski kontrakoa. Ze zaintzan ematen da egoera bat, bai, arazo muskuloeskeletikoen muturreko egoera, eta hori da gaixorik bizi behar izatea, eta izugarrizko egoera latzak ezagutzea, gainera errekonozituak izate ez dienak askotan, mutuengatik. Eta gero ematen dira arazo psikologiko oso importanteak, ze zaintzan ez dituzu tornilloak ekoizten pertsonekin ari zara, eta horrek norberaren barruan beste eragin batzuk sortze ditu, lanak eragindakoak ere, beraz, argazkia hori da. Eta oso barneratu behar dugu nola prekarietatea eta mundurezko prekarietatea batez ere emakumeak pairatzen du, eta horren baitan lan osasuneko arazoak oso importanteak dira. Naiz eta argazkian, izeberjaren puntan, batez ere gizonezkoak egon. Eta esan behar da, gizonezko migratuak gainea hori ere adierazti behar da. Eta gainera, hori sartu gabe zaintzan badaudela gehienetan emakumeak direnak, pertsona asko kontraturik gabe lan egiten dutenak, eta horiek ja, ezakit. Eta langileak dira, hori da muturreko egoerak ezautzen ditugunak, eta askotan zailtasuna dauzkagu horren inguruan juridikoki ekitea ere, langile diela ezin deulako askotan demostratu, baina badaukagu idea eta guk ere oso ondo ezautzen ditugu truko ezberdinak, kidego hori babesteko, ez? Eta gero eta hobeto antolatuta gaude baita esparruetan, zaintzaren esparruan, etxeko langileen esparruan eta beraien babes gune bat egiteko, bai ekintza sindikalekoa eta bai juridikoa. Baina oso importantea da barneratzea eta azaltzea, nola lan osasunaren egoera ondo adierazten duen bezala ez dago bakarrikan izeberjaren punta horretan, eta puntatik haratago, heriotz horietatik haratago, emakumea eta emakume migratua da egoera prekarioen eta gogorrenak pairatzen dituen kolektiboa. Eta, azkenaldian gertatu diren heriotza hauen inguruan, badago kasu bat, azpikontrata baten pean zegoela langilea, eta kasu horretan nork dauka hor bete beharra? Ze enpresak dauka prebentzioaren bete beharra? Importantea da jakitea bete beharrak nola banatzen diren, hor badagoelako araututa, baina importantea da baita azpimarratzea azpikontratazioa bera arrisku faktore gehitu bat dela. Hau da, enpresa askok azpikontratatzen dute merkatzeagatik, baina lan prebentzioaren ebaluaketa eta informazio eta formakuntza prozesu horretan informazioa galtzen da, ez dalako ondo egiten, ez da horrelako lan ikuskaritza bat enpresei estutzen, beraz, askotan iristen da azpikontratutako langile bat arriskua dauken lan bat egitea, izan daiteke altueratako lan bat, izan daiteke berriki ikusi dugun bezala lizarran leherketa bat, soldatzeagatik gune batean, non informazioa ez zuen jaso, horretzin zela soldatu, leherketa bat eman zitekelako, beraz, horregatik esaten dugu azpikontratazioa bera arrisku faktorea dela eta hori analizatu behar dela arrisku ebaluaketetan. Bai da egia gero kontrata nagusiak izan dezakeela ikuspegi juridikoatik ardura handiena. Guri sindikalki inporta zaiguna da langile horri berme guztiak ematea eta batez ere azpikontratak saihestea eta kontratazioak zuzenak izatea. Ez horiek lan osasunagatik, baizik eta bere baldintzak hobeak izango dielako. Azpikontratatze ekintza hortan badago enpresario bat ezer egin gabe ja berazten dena, eta lan hori sortzen du azken kate begian dagoen langile horrek.
Beraz, berme guztiak eskaini behar zaizkio, baina bai, zuk esan ezun bezala, kontrata nagusiak izan ditzazke hor ardura handienak izan ere, koordinazio araudi bat dago, non esaten duen kontrata nagusiak esan behar diola azpiko kontratari nola egin behar duen lana bere eremu horretan, eta informazio baten trukaketa egon behar du, eta gainera areskua daukan lan bat balin bada, kontrata horrek ipini behar du pertsona bat, norbait, teknikari bat, ikuskatzen prozesu guztia ia egiten den, dokumentazio horrek esan duen bezala, ez? Berretxiz, ez dala soldatzen ederketa bat ematetik entoki batean, edo ez dala persona bat jozen poste telefoniko batean lotu gabe, ez? Guzti hori ikuskatuz. Zein arazoa, ez dutela egiten, merkegoa delako, eta inorrek ez dituelako kontrolatzen. Beraz, Nafarroan aurten eman dien, 16 heriotz horiek gehi lau kanpoan, horrelako baldintzetan eman die gehienak. Lan osasuneko ezbetetze, araudiaren ezbetetze, larri eta nabarmenetan. Ez da teknikaria izan behar ikusteko hori gaizkin da dagoela. Baina behartzen dituzte eta prekariedadea baliatzen du patronalak langileoiek behartzeko egoera horietan lan egin behar izatea, eta emaitza hori da. Aztertu dugu pixka bat problematika handi hau, ez? Eta zer egin daiteke honi buelta emateko? Estatu independiente bat eta sozialista, feminista eta ekologista izan, desde luego guk antolatzeko gure burua, eta egokitzeko Europako marko hortako araudia dauzkan apuntu garantista batzuk gure errealitate eta ekoizpen errealitatera, oso ezberdina da, ez? Beraz, araudi propio batekin izango genuke aukera beste modu batean egiteko sistema kapitalistaren logika apurtuta neurri preventiboen integrazioa beste modu batean egiteko aukera izango genuke, hori desde luego gure helburu ideal eta joan da, baina bitarteko bat ere badago, eta da egungo egoerari lan ikuskariak ipini mahai gainean. Ez guk esaten duguna da Nafarroko gobernuak berreskuratu edo bereganatu behar duela lan ikuskaritzaren kartera hori, eta kartera horren baitan egon behar dutela lan ikuskari nahiko obretan, lanpostuetan eta zerbitzuetan bisitak egiteko eta ikuskatzeko benetan patronalak betetze duten du. Eta horren gainean santzioak ipintzea. Patronalak ez du ulertzen, ez du nahi, eta erakutsi digu, borondate honez ez duela ezer egingo. Beraz, isundu egin behar da, beraz, jarrera punitibo, koertzitibo, potente bat ipini behar da mai gainean behingoagatik gauzak aldatzeko. Eta hori da, momentuz behintzat, kolpe batetik egoera hobetzen hasteko planteamentua. Eta ja bukatzeko, gu herritar moduan zer da egin dezakeguna edo nola exigitu dezakegu aldaketa hau? Herritar moduan eta guri ere sindikatu moduan dagokigu sozializatzea sufrimentua, eta jendeak ulertzea ez dela normala. Aurten, dagoeneko 16 langile hiltzea lanean, ez? Orain dela, pare bat hamarka da, istripuak ematen ziren errepidean ere asko, eta egon zen sozializazio kanpaina bat. Eta horri lotuta egon zen kanpaina punitibo bat, herritarrekiko santzioekin, multekin, kontrolekin, radarrekin, eta abar luze bat, kotxeak eta araudiak asko zorroztu ziren, gero eta segurogoa bilakatzeko errepidetikan muitzea, ez? Eta hori, gaur dan egunez normaltasun gehiagoz ikusten dugu, ez? Alkoholemia kontrolak, drogain kontrola, finean errepidean istripu gutxi goeteko. Izugarrizko aldaketa egon da azkeneko 2 hamarkadetan batez ere gai horretan, zergatik ez dugu ematen hori sozialki ere lan osasunaren esparrura, ez? Sistemak enpresariako abesten dituelako. Eta hori da, soilik sozialki hori ulertuz, izugarrizko urratsa emango dugu egoerari buelta emateko. Hemen montatu digute bulo bat, badiru errudunak gu gehala, gainera bajena eta eriotzena, eta ez. Hemen beraiek ez dute araudia betetzen, gure osasuna uzten ari gara, normaltasunez ikusiarazten digute egoera hori, eta gainera esan nahi dute erruduna gehala. Sozialki hori nolabait zabaltzea lortzen balin badugu, ja dagoeneko izugarrizko urratsa emango dugu, eta hortik etorriko die aldaketak, zalantzari gabe. Inko, ez dago galdera gehiagorik, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta problematika handi eta konplexu hau azaltzeagatik. Eta ezakit pixkanaka soluzio bat jartzen den. Mila esker zuei, lan osasunean ipinitako interesagatik, oso garrantzitsua iruditzen zaigulako dela gai hau sozializatzea eta bitarteko laguntzaile izatea bide hortan, beraz, nahi zuen arte eta borroka da bidea.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.